Don, kikilikon, satsatika, tortolika, de buluzon, Antona Marchelon, Amona Marchelon. Kaixo guztioi! Guztioi! Kaixo, mirri! Aizak txirri. Zer? Zer dela eta olako maia eta? Ez duk ikusten, mai bat duk, moten, mai bat. Inoiz ez duk hemen egoten? Zertarako jarri ziguteko nerako mai bat? Egi esan, txiribitonek esan zidak gaur puntxu-puntxuan etortzeko, eta honoko gorkitu diat. Neri ere! Hortz egin zidak! Eta hori esan di puntxuan Badaki etortzeko? nola hortz egin didan telefonoz? Nola? Tantanez. Bai. Bai. Izketan etzekik eta ez ote du... Ara. Hau itxura, jauna. Beste tankerako txapela jarri eta bibotea zintzilik eta fumantxu. Lege zarreko erretore bati ostutako sotana dugori. Halakoa, zirko bat egiteko modukoa. Ai, gure txiribitor, baina zertatorri. Susmo bat diaz, mirri. Honek gaur zera etorkizuna edo irakurri nahi ziguk edo antzeman nahi ziguk. Seguru, Etorkizuna. Bai, gaur... Ba, nola igarriko ziguk honek etorkizuna. Bania, bai txiribitor, lasai. Jesus, Maria eta Jose. Hau seriotasuna. Serio jarri, Nola, kontxo? Nola galtzen den potxoloa. Seriotu egin zeigu gure txiribitor, mirri. Segurazki, bola honetan, irakurriko dik gure etorkizuna. Hasi nirekin, txiribitor. Ea. Estiat uste gauza honik egingo. Guago, ea zer dian txiribitonik. Ni. Zer? Janaria, asko? Ez zaidala sekula santan janaririk faltako. Bapo! Totolari egillo kaso. Ikusi du, kaso egillo. Bai ez mirri gauza ona dela hori. Bizitza guztiak oseti. Janaririk ez zait sekulan faltako. Ea. Zer? Andra bat. Ezkondu egingo naiz andra batekin. Iupi! Txirri eskondu! Atxe zara batekin eskondugu txirri. Tira. Ni bezalako mutilonak gutxi dira Euskal Herrian. Bai. Enei mutil zerra geldituko. Irekin eskontzeko moduko xeronarik etzeok Euskal Herrian. Favore. Bost zer? Bost aurre ukiko ditu dela? Iupi! Bost aurre ukiko ditut! Eusko Jaurlaritzako protekzio zibila ditu berko zigu. Tira, berri. Bost txirri txirritako. Oso gustatzen zaizkit. Etzun duen hori aguantatuko duenik. Zoriona, txiribito, zoragarri. Bost txirrito. Favorez. Orain iri. Ala. Estea nahi. Bai. Estea nahi. Tira, mirri, iri irakurriko. Estea nahi. Zergatik? Estea dago nahi. Ez dut bizutzen? Neri segatik ez dian pestuten. Oh. Txirri baita neri ez. Xatik ez. Ze gertatzen da, txiribiton, mirriren etorkizuna erabat iluna dela? Beltza ikusten dik, iluna ikusten dik ire etorkizuna. Arrapazak. Ba, udaren eguzki hartzen du delako. Eta beltzara jartzen nahi dake etorkizuna. Bai. Totolo.
Etorkizun txarra daukak botel, beltza. Gezutera lehena. Tira. Ni beti oso zirenuntzu izango nauk. Tira, Mirri, emaio beste oportunidade bat, berriz ere egingo dikea. Edo ez duk nahi? Eskuan! Neronek irakurriko diziat eskuan nahi badituk. Eta eskuaren maharratan irakurriko diatire etorkizuna. Nahi duk, Mirri? Beik baldakik eskua irakurtzen. Por supuesto! Ni mago handia, nau! Ba, igartzen nian nik, bai. Tira. Hijitu antza. Ator ona eta egingo diaguzera. Irakurketa hori. Nahiago diet, gertuago. Enofio, poñolo, alde. Alde! Kontxo! Alde! Ea. Kendo, bola zikinuz hori. Ea. Ja, ekartzak eskua. Eskuna rota guztiz? Noski, aztia hundiak ez dugu honelako problemarik, Mirri. Eskunarru bat zer da? Marrak nik oialaren gainetik ikusten dizu. Mirri, baina oso iluna daukak hemen ere etorkizuna. Iluna? Noski, beltza daukak eta eskua, baina ez aldituk eskua garbitzen. Astero gabiltzen dizkiat, Kontxo! Mirri. Astero! Eta gaini astuntan bizikleta konpontzea tokatu zaidak. Tira, emaidak beste eskua. Ostia? Bai. Motel, hau ere zikina zego. Bai? Bestiarekin ibiltzen duk eta astero? Mirri, eskuak egunero garbitzea ere komenigarria litzateke. Baina, ea, uz ditzagun... Gastatu iko zizkidak, astero egitearekin nahikoa. Az gaitezen, ire marrak zer diote. Aitatzen. Marra honek ziok, Mirri. Neri etziak ez desaten, Mirri, aurtengo urtean, munduko pailazorik onenetzat hartuko haute, Mirri! Zein ederki, munduko pailazorik onena, Mirri, hautatuko dute. Aurten ere izan nau eta igaz ere? Eta horrengoan? Tia, katzik eskua, katzik. Gola Mirri eskatuta! Segi! Ea, zer gehiago ikusten diedan. Ea. Hau oso ona duk, Mirri. Onoko marra honek zera ziok. Gure Mirri, urtero, 2 zentimetro haunditzen joan goaiz, eta 2 metroko gizona izatera iritsiko aiz, Mirri. 2 metrotako gizon puxka! Bai, Mirri, 2 metrotako gizon pusketa izatera iritsiko aiz. Txekiat, hain handia izan nahi dudan, Zergatik? Agian mariatu ingo nauk, altura zintatik. Eseri adi, guazi gauzakiago ikustera. Oso ondo, txirri. Ja, gauzakiago. Segi honelako Marra arratxate. pila bat baitituk, ja. Bai, 1000 raiaz duk, nire eskua. Beste marra hau jarraitu ezkero, Bai? dirutsua izango aiz, Mirri, eta karamelo eta gozoki denda baten jabe bihurtuko aiz aurten bertan. Eta urtsu guzti emango zizkiat goxokiak. Zoragarri, Mirri. Baina txibri eta txibri hori batez. Zergatik hori? Tontola pikoa txatera. Tira. Eta azkenik beste marratxo txiki. Esaidak ze urtetan izango naizen Euskadiko lehendakari. Entzun, zer dio beste marra honek. Mirri, inoiz edo behin, Bai? lagun batek zera eskua begiratu ezkero, marra honek zera ziok. Ez zaiok inolaz ere kasorik egin. Ilia hartzen ari zaiketa. Nola? Nola esan du? Zera, marratxo honek dio, inoiz edo behin, ire, lagun batek eskua irakurtzen eta honelako inozuek eritan jarduten baduk, ez kasorik egiteko, ile hartzen ari zaiala! Ai, gure Mirri! Dana sinizu di, txatxua lena.
Esia bat ezin iztu. Tira. Bat ezin iztu. Zer uste du? Ena izela konturatu? Oain ingo izuen nik. Etorkizuna asmatu. Bai, ikere ba, aldakik etorkizuna asmatzen, mirri. Behintzat baraja botatzen bazegiat. Baraja botatzen badaki. Kartak botatzen bazegiat. Ba, ideia hona duk. Bota. Nahi aldu botatzia. Bota, bai. Eta ik? Noski, ba. Botako izkitzuet bada. Bota, bai. Ea. Tori! Atori! Baina! Nolako genio txarra duen mirrik, ezta? Pixka bakarrik? Nahi. Nola bota dizkigun kartak? Zu Garbine genio txarra daukazu? Ez. Egia alda, haundia izaterakoan kozinera izan nahi duzula. Bai. Oso atxekiz izu sukaldea, ala? Bai. Sukaldea edo sukaldaritza bintzat, ez? Baldakizu dagoeneko zerbait egiten. Bai. Zer egiten dituzu? Tortillak. Tortillak! Nolako tortillak? Frantsesak. Frantsesak? Eta rumanoak? Ez dakizu rumanorik egiten? Bueno, nola egiten da tortilla frantsesa bat? Arrautziek hartu, Nondik? frigorifikotik. Eta olioa frigorifiko barrean eukitzen duzu? Ez? Dendatik enekartzen ditugu arrautzak. Noski. Eta, zer gehiago? Gio batiu, Batiu? eta gero sarta irabota. Nola batiutzen da? Hola. Hola egiten. Azalta guzti? Ez. Azala kendu egiten zaio horretik, bai. Eta zer gehiago? Gio pregiu eta gio jan. Bai. Eta kitxo? Bai. Nahiko tortilla zozu aterako zaizu neska, gatzi botatzez podiozu. Eta ze bota berda, olio asko edo olio gutxi? Ni fu ni fa, ezta? Eta non egin behar da? Zartagian, kazuelan? Zartagien. Zartagien egin behar da. Eta honak ateratzen dira? Bai. Baina hortaz gainera bestelako tortillak ere egiten jakingo duzu, ez? Bueno, beste egun batetan hitz egingo dugu hortaz. Gaur kontatzera baino kantatzera etorri zira, ezta? Ze kantatu behar diguzu? Xagu txiki. Xagu txiki, hasi ba Garbine kantatzen. Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan gorde zaitez, xapik ikusten bazaitu, kris-kras eginda jango zaitu, ez nau jango zaitu, ez nau jango zaitu. Oso, Garbine. Ea, mirri, zenbat pustarri ematen dizkioten. Hainolako nastia duratzen egiten, batek bita ez da izan. Zenbat, 3 ala bat, 4. 4 da 3 eta 3. Si ez da izan badian, 16 pustarri. 16 pustarri Garbineren zat. Ea, txiribiton. Ez dizut honelako irrifar bat ere egingo. Ze farrak egiten ditu neskat hone gainera. Osoa zerre naukaztu, Mai Jose? Osoa zerre. Egi alda andereño izan nahi duzula. Bai. Andereño izan nahi du gainera. Ba osoa zerre, osoa zerre. Zergatik. Zergatik? Zergatik nahi duzu andereño izan? Umie joteko. Eta esan egiten du. Esan argi denak entzun dezaten. Zertarako? Umie joteko. Beraz, gustatzen zaizu umeak jotzea, Bai. Jotzen aldituzu. Bai. Zu bestelakoak, zu baino handiagoak, zu baino txikiagoak. Etortzen zaizkizunak, ez? Bai. Eta nola jotzen dituzu? Zaplastikoka, eskumotorrarekin. Zaplastikoka. Zaplastikoka jotzen. Maria eta Jose. Eta gustatu ite zaizu takitxo? Bai. Eta andereño izaten zeranean, joko dituzu esko? Bai. Ume gaixuak. Zeure andereñok jotzen zaitu?
Ez, Ah, ez? Nola izena duzu Andereñok? Maribi. Maribi. Nik esango diot Maribiri, Mari Josek zerbait gaizki egiten duenean, plasta, emateko. Gustatuko zizu hori? Ez. Ez da? Bueno, lagunak izango gera, baina agintzen badidazu ez dituzula joko umeak. Konforme? Aiztua! Ez ditu hori agindu nahi? Bueno, txiste bat kontatzera etorri zera, ez? Bai. Ondo kontatzen baduzu, laguna izango nahi zurea. Bestela ez? Bale? Bai. Ara, hasi kontatzen. Ben hementzan txistulari bat Ricardo izena zuna. Eta beti, eta errez txistu jotzen mentzun. Ben txistu jotzen naizela, bi neska pasatzen zaizkon horretik eta neska bate beste izan ziren. Beitu zezutur handiak gizon horrek eta. Ricardo kaitu entziren da. Pasa, zutur honek ez dizu estorbekin gota. Ea zenbat puskarri, Mari Joserentzat. 15 pustarri! 15 puskarri, txilibitor. Pika taldearentzat. Kontxo, Xavier. Haze mutila hundia. Haze tamainoa. Ez eiz Nueva Yorkekoa, Ez, Nongo azera? errezilkua. Errezilkoa. Kasi, mikroa pixkat gorago jarri beharko diot, ez baitaukagu kalkulatu horrelako mutila hundiak ona etortzea. Errezilkoa. Ah, bai! Nik zure aita ezagutzen dut. Bai ala ez? Bai, Zergatik ezagutzen dut zure aita? famosua delako. Famosua dalako. Eta hor dauden oiek denak, ikusten gaituzten oiek denak ere ezagutzen dute zure aita, ezta? Bai. Esantzazu norden zure aita. Arria. Arria aizkolari famatua, ezta? Eta zu ere aizkolaria zatoz, Bai, Bai? Bai. Gustatzen lan zaizu aizkoranta jardutea. bai. Bai. Politia da, zer sentitzen da? Enbor baten gainean jarri eta zipi eta zapla horri biltzen astean. Nervioso hartzela. Nervioso jartzen zera? Bai, Eta nervio guztiek deskargatzen dituzea enbor gainean? bai. Horregatik ematen zenizkion honelako kolpea lehen horko tronko horri, Lehen, horregon baita zera, berotzeko zera, ariketak egiten, eta zenbat minutuan ebakiko zenuke hor ikusi dugun zera, danbor hori. Danbor, ez, denbor hori. Osua? Osua, bai. 2 minutu eta erdio. Eta erdia? Minutu bat eta erdio. Erdi, edo eta laurden bakarrik. Bai, Bai. Egingo diguzu gaur aproba telebistan denek ikusi dezaten? bai. Ta atxak ikustean ze esango du? Harria txikia, harria hundia baino hundia hobea dela edo txarragoa dela? Hobeo. Hobeo! Bai, Berazti Euskadiko txapelduna izatera iritsiko ez? bai, Bai? bai. Tira ba, Xavier, hartu enborrata, hasi lanean. Zer gertatu zaizu, korapiloa, erdian?
Korapilo erdian jarri ere, nork egingo zuen tronko hori, Gaizki fabrikatu da. Ea, zenbat puxtarri? Betri, 12 pustari! 12 puxtarri Xabierrentzat. Ea, Joseba, bukatuko zaiguta dondon kikilikoni etortzerako? Joseba dugu hau, Jaunak eta Andreak, Azpeitian bizi den gizona, zestuan jaioa, eta bene-benetazko artista, ezta? Bai, Dana egiten daki. Pinu egiten baldakik. bai. Ea, egin ba. Txe. Ez diat pinua esan, Keinua esan diat. Ze keinuk egiten dakik, Xabier? Joseba. Begi bat izten badakik? Bai. Ea, begiratu horrela eta egin. Ea berriz? Baina bestea? Ez. Nola beste? Saiatu, onera etorri ondoren, telebistara etorri eta, beste begia, nik bestela, bira. Holaxe, Bat bakarrik. Honena du, korretarako, heldu behatzarekin bestea zabalik eduki, eta eman, eragin, itxi. Biok batera orain, bio batera. Bio batera oso ondo. Iriketa itxi, bio batera. Itxi? Baina haua itxi, tamoten haua itxi. Iriki begiak orain, itxi begi bat bakarrik, beste begia. Oso ondo, txalo bat berezidula uste dut, Aizu, Joseba, eta txistu egiten ere ba, gizu ez da? Egin txistu, luzea. Pixka luze xioa. Zoragarri. Beno, baina orain gaurko gauzi bikainena izango da pinua egitea, ezta? Zenbat eskukin egingo dukuzu zera pinua? Bikin. Bikin bakarrik. Baina biak ondo erabila, ezta? Bai. Ea, jarri hemen erdian, kontu zorko espaloiek minik egin ez zuen, eta egin pinua. Venga, bat, bita! Rau, zoragarri! Ea, puzkarriak! Zertzen bat, lau eta 6 pustari! Nik uste dut, Susana, ez dakit, hotel batetan edo bizi dela, ez? Ez. Ez? Non bizi zera ba? Baserri baten. Baina baserri handia izango da, ez? Ba, Esai guzu, zenbat bizi zareten baserri horretan? 12. 12, nortu zareten, nortzuk? Zazpian nahi arreba. Zazpian arreba, Atxetama. Aiatama, Osaba, atxitxe eta amama. eta baserri baten zareten ez, izango duzue, katua, zakurrak, Bai. behiak, Bai. zenbat behi? 3. 3, asko dira, Birri. Eta hortaz gainera, atak eta baitare, ez da? Ez. Eta oliorik? Bai. Bai. Beraz, zure etxean etzerate inolaz ere aspertuko, ez? Batzutan bai. Aspertzen zarete? Zer gertatzen da ba, zure etxean aspertzeko? Ez dukatela launik nik. Lagunik gabe bizi zara? Etxean ez dituzu, baina eskolan izango dituzu. Bai. Noski. Eramaitzazu etxera? Nola asko zeraten, beste dozena batena baten baduzu ere, ez da inor konturatuko, ez da? Beno, esan didazu kamarera izan nahi duzula zuk. Zergatik hori? Nira izpedarelako. Bai, eta ondo pasatzen du? Bai. Bai. Eraman altzitu inoiz berarekin lan egitera. Ez. Ez? Eramango zaitu egunen batetan. Bai. Baina kamarera izatez gainera pianoa oso dotore jotzen duzu, ez da? Ze kantatuko diguzu edo, ze joko diguzu gaur pianoan hemen? Susana. Susana. Zergatik, zuk ere Susana izena duzulako? Utzi, hementxe. Zutik egingo dugu, holaxe. Hasi.
Zoragarri! Ea zenbat puzkarri, Merri? Joseba, beti bezala. Zenbat? 14 uste dira. 14 puzkarri! Jon ez ama, Bai. guapoa da. Berak esan dit. Tipo honekoa. Bai ala ez? Lehen baiet esan didazu, eta orain, lotxatu egiten zara, Ia, ikus dezagun denak tipo honekoa zeren, eman buelta, eman buelta. Osorik. Zoragarria. Azpeitia guztien ez da egongo hau bezalako mutil, guapo eta ondo eginik, ez da? Lotxatzen ari zaigu pixka bat. Eta gainera begi urdinak ditu. Eta gainera pilotaria izan nahi du. Zergatik? Gustatzen zaterako. Noski. Gustatu ez gero, zaila izango nintzen. Badakizu pelotan ondo jolasten? Bai. Nola jolasten duzu? Palaz? Eskuz. Eskuz? Erakutsi eskuak? Esku gogorrak, Hoi ez. Hau ez? Ezkerrakin ez duzu jolasten hola? Eskubikin. Dan eskubekin? Gehiena. Eta pilota zera hormaren pare-parean datorrena zaiten duzu. Drabesean ematen diozu? Ez. Ezkerrakin, orduan. Baina ezkerrakin, mantxo xamar zabiltza, ez? Bai. Beno, mutiko hau guapoa eta ondo egine izatez gainera, pilotaria, nahiko urduria, bertsolaria dugu gainera. Ze bertso kantatu behar dizkiguzu? Ez da ditu? Baina, nork egin ditu? Mikel Mendizabalak. Mikel Mendizabal bertsolariak? Bai. Zure laguna da? Bai. Bai? Eta eskolan irakaslea? Ez. Guri ez. Zuena ez? Norena ba? Sestoko batzuna. Sestoko batzuna, baina laguna duzu ebintzat, ez? Bueno, kantatu bertsoiek badakit Dondon Kikilikoni buruz egina daudela eta politak direla, ezta? Hasi ba. Gaur ezagutu dugu Euskal Telebista, amentxe gaituzue bosei bat artista. Besteak bezalako bihurrian naizta, esandako guztiak zuek esinista. Azpeitiko eskola batetik bai gatoz, zuek animatzera txistez eta bertsoz. Saiatuko geragu borondate osoz, zuek ardezazuen atsegin eta poz. Ea zenbat, puztarri ematen dizkizuten zure lagun. 13 puztarri! 13 puztarri! Eta laizter gara noski, bigarren atalean. Izarrak direnean, ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Uda berri denean, tristurarik ez eta lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Eguzkia denean,
olaturik ez eta itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Aize goxo denean, berondirik ez eta mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Lagunak garenean, asararik ez eta denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Asterako azba bigarren zatiarekin. Saltsak 38 puxtarri ditu, pikak 40. Lehenengo froga. Orain txiribitonek jarriko dizue segidan esaldi osagabe batzuk saltsa eta pika. Konsonanteak jarri ditugu, baina bokal guztiak falta dira. Adierazi banan-bana bokalak eta eaze taldek bokal gutxiago aitatuz, asmatzen duen lehenago zer esaldi den. Beraz, saltsa hasi. Jartzen du hor? Burru? Beraz, nierri? Bai. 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 Munduko pailazori? ¡Bai, egia, por cierto! Eskerrik asko egia aitortzeagatik! Benetan ondo egin du, beraz, 10 puxtarri salsa taldearentzat. Pika, hasi zindezteke zuen frogarekin. Ea pika. Ea. Lurbirik ez lurbi... Lurbirako! Lurbirako! Oso ondo asmatu dute. Lurbirako? Lodi oso ondo? Oh! Ez, odiko tarrak ez, hori dia txigo nizen bideak baina. Lodikoterik. Ez hain xelebre izan, txibiton. Xelebre bai era txibiton. Xelebre? Xelebre, na? Pancho! Lurbirako lodikoterik. Xelebre, txilibiton da! Asmatu dute, baina gehiago tardatu dute. Beraz, 5 puxtarri pika taldearen dira. Bigarren froga. Aurrean, edo hobe, zuen atzean dauden zera horiek, poto guzti horiek kontuen izanik, parteide bakoitzak bidai bakoitzean poto bakar bat daramalarik, bakar bat, entzun salsa eta pika, dorre luzea egin beharko du. Ea zer taldek minutu terdian dorrerik luzeenak egin. Beraz, denbora, minutu terdi.
pika taldeak duela oraingoan bai, saltza taldeak baino torre luzexiagoak. Beraz, txalo handi batez, 10 Puxtarri pikari, 10 pikari, eta 5 Puxtarri saltzari. Eta honezkero, zai egongo zarete, aste honetako galdera nolakoa den. Sorpresatxo bat daukazuetza. Ikusi zer bidali didan gaurko aste honetan Arkaitz Kano haurtxoak. Txirri mirri eta txiribitonen marrazki polit bat dela argi dago. Aste honetan zera bururatu zaigu. Zue galderak egin ordez, bidali izkiguzue postaltxotan edo kartatxotan gure irudiak. Txirri, mirri eta txiribitonen irudiak. Eta aste honetan nork jasotzen dituen betiko tortolika diskak. Badakizue beti bezala Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara bidali behar dituzuela. Eta mirri eta txiribiton, ean nortzuk izango diren aste honetan tortolika diskoa irabazten duten haurtxoak. Segi. Iru, xede? Ea! Inge Prat! Debakoa! Txalo bat! Beatriz eta Mikel Paguaga, Bilbokoa! Eta Xabat Zabala Rizabalaga, Ondarroakoa! Aste honetan tortolika, txirrimirri eta txiribitonen diska, beraz, Inge Prat Debatar haurtxoari, Beatriz eta Mikel Paguaga Bilbotarrei, eta Xabat Zabala Ondarrukoai suertatu zai, haiek jasoko dute haien etxean diskoa. Eta guazen hirugarren frogarekin. Aste honetan ere, personai ospetsu bat ekarri dugu, deburuzena. Ospetsua eta guztiz ezaguna, baita Jesus Altuna. Baina ez dut gehiago gure personaiaz ezertxo ere esango. Beraz, berak egingo ditu galderak eta zuek, saltsa eta pika, erantzun. Nahi duzunean, Jesus Altuna hasi zindezke galderak egiten. Hasiko naiz salsa taldearekin. Ja lehen da biziko galdera. Baldakizuen ni nongoa naizen. Ze herrikoa naizen? Beraztegikoa, hoxe. Ja, bigarren taldekoak. Oik ezautzen haute. Saltsakoak ezautzen eta nun baitz. Zeatikoten naiz ni gutxi gora bera ezaune Euskal Herrian. Kobazuluan ibiltzen zeneko. Kobazuluan ibiltzen naizelako. Oso ondo. Garbitu iten ditu, Ondo. Aizuek eta ara, niko bazulotan hasi nintzen beste jakintxu batekin. Ia 100 urte ditun gizon jakintxu batekin. 100 urte ditu ia, baino goendiken harin dabil eta garbi, bai adimenez eta bai gorputzez. Baldakizu zein dan? Don Jose Miguel, hoxe, Barandiarango Jose Miguel jauna. Ondo. Guela una? Ondo. Bueno, ja, berriz pika taldekoei. Zerta joaten geha guko bazulota, urribile jotal geha edo, zerta joaten geha guko bazulota? Pinturak eta aztarnak eta ezurran bila. Ondo, oso ondo. Ze jakintxu dien, Aizue pinturak esaten dezuzuk. Eta pinturak iten dituzte leku sakonetan, iten dituzte, ze pintatzen zituen lehen gizonaiek, aspaldiko, antzinako euskaldune, ze pintatzen zituen? Guretzako galdera da. Bai, salsa taldekoi. Zadia, Zer? bizontea, Txiribitonak? bazauntzak. Eta txiribitonak ere bai agertzen dira, ez da? Txiribiton Baita, polekoa. Bueno, jazkeneko galdera pika taldekoei. Zuek azpeitiarra zatezta edo han ingurukoak binipin. Han azpeititik hurbil badau ba, kobazulo eder bat gainea azpeitiar bigaztek aurkitu zuen kobazulo ederroi, barrun irudi ederrak ditu. Baldakizue kobazulo horren izena, eta non dagoen? Ekain. Ekain, joixe, oso ondo. Askoak izuezuek, Zoragarri izan da, bai, Jesus, gaur azpeitiar haurtxo hauen erantzunak. Beraz, 10 Puxtarri, bai salsa eta bai pikarentzat. Honen bestez goazen gaurko sariekin, eta ardezagun lehenik gaurkoan 63 Puxtarri jasoko dituen, edo jaso dituen, salsa taldearekin.
Arrautzak 63 pustarri lortu bat ditu, Pika taldea gaurkoan 65 pustarriz gaurko irabazle. Eta guztienekin, mila esker Jesus Altuna gaur gurekin egon zarelako. Galderetxo txiki bat galdetuko nizuke. Zer da zuretzat atseginagoa, kobazulo ilun horietan ibiltzea edo dondon kikilikonen argitasun honetan egotea? Argitasun hone inguru hontan egotea ez, baina hainbeste aurrekin batea otea hori oso atsegina da. Bai. Mila esker gaur egoteagatik eta zuei guztioi datorren astera arte debuluz honen. Agur! Bailazoak basamortuan dabiltza, txiribiton dantzarinaz jantzita dabil, eta Txirri eta Mirri sultanak hartzelan sartu zituen. Han, sultanaren anaia bizkia topatu dute. Hirurek ihes egin dute eta piramide batetara sartzekotan dabiltza paper batzulen bila. Baina, non dago nere dantzaria? Non dago nere dantzaria? Tore, jantzi ezazu zure erropa. Azkar. Zer? Kortinatik barrena? Ez! Ni naizela joango. Lehen esan dizut leku horretan pasadizu bat dagoela eta oso arriskutsua dela. Ez! Leku hori oso iluna eta oso beltza da. Pasen. Beraz, esaten izuen Txirri, ez genuela pasadizu zikin eta ilun honetan sartu behar. Lasai, Mirri, lasai. Berehala iritsiko batzuk zera piramide honetako gela handietako batetara. Bai, berehala, kilometro pilo bat zemagiuk. Hemen arrastaga. Eskerrak ez diagula ona, txiribiton ekarri. Bestela ez duan sartuko, zulo honetan. Saltxitxoia bezala gehatuko litzak hemen txiribiton. Ze izan da hori, Txirri? Bomba bat? Bomba bat? Tok beste bomba. Zikin oso alakoa? Eskubiderik ez dago, saltik lotzik ematen. Esantzak? Tira, ustak eta guazen aurrera. Aurrera eta zen borru. Amariatu inahi naukala. Ontxo. Tira, Mirri. Segi. Bomboso. Txirri! Hau inventoa. Hanka batetik tireta. Tapuzara, ja. Hau xeduk inventoa. Ea nola egiten duen dantza, ea. Para-barara. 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 Mirri meserez utzi lasai, kontxo! Lasai? Ikusti behar nauni lasai, puzkarrero alakoa. Tira, Mirri. Guazen lehenbailen hemendi bestela galduko diaguzera sultana eta ordua... Eta sultana galtzen balin badugu, zer? Orduan guk egu ere galdu egingo garela. Gu ere galduta? Noski. Tira, guazen lehenbailen. Guazen. Nola ote daude Txirri eta Mirri? Oiek, galtzeko kapaz dira. Nik bitartean, deskantzatu egingo dut. Eseriko naiz eta... Honena, deskantzatzea izango dut.
hau neke hau. Horla xerak. Sinatu egingo duzula? Zaude isilik. Ara! Sultana da! Txiribiton, orain lo dagoela aprobetxatu dugu, eta egundoko astindua emango diogu. Horrekin txe, bai. Tira, Txiribiton, jo orain! Txiribiton! Jozazu bada! Bat, bita, egin! Baina zer gertatzen zaizu, Txiribiton? Ai, lo dagoen pertsonari ez diozula jo nahi. Bai, arrazoi duzu. Esnatu egingo dugu eta orduan niunteko astindu emango diogu. Sultan Maltzurra! Jaiki! No, zergatik sartu duzu nire maitia kartzelan. Txiribiton! Nik ez! Nik Txiribiton! Nik ez! Zergatik sartu dituzu Txiribitonen laguna kartzelan. Nik ez ditu sartu! Txiribiton, jo! Ni ez naiz! Baina non dago orain nire maitia? Neu naiz zure maitea, neu naiz! Nola, jo, Txiribiton! Begira, txilmor! Ai, Txiribiton! Ai, zerranka sartzea egin duen! Ai, maitia! Ai, Jaiki! Ai, Txiribiton, hau danka sartzia! Ai, markatu! Hau da nina egin nuena! Orain inork ez du jakingo, ni ez naizela benetako sultana. Hemendik aurrean ni izango nahi sultan bakarra. Nor behirator. Azkenean irten gaituk, pasa dizu hortatik. Eta egia esan ni pitin bat mariatuta, Tira, Mirri, puzker pare bategatik, kontxo. Pare bat dozena. Tira. Hago isili, meserez, Mirri. Gainera, orain garantzitsuna zera da, paper hori aurkitzea. Tira, bilazak horko kutsa horietan, aurkitzen diagun. Bai? Bai. Soleku arraroa dukau, Ez dut nik ez erik usten hemendik, Txirri? Txirri? Ai, ba! Txirri! Hemen ez dago papelarik, ez dute etxerik usten. Txirri, nun sartuko zen, pontoa biko hau. Ai, zer gertatuko zen, ez dakit. Ez da bionela jarri. Nola jarriko nagoa? Broma bat besterik ez duan, motel. Broma bat? Bai. Hoi, ez da broma bat. Zer da ba? Horrek ez du bat dene grazirik. Tira, Mirri. Uste nuen monstruo bat zela, eta benetan monstruo bat. Broma txiki bat egin nahi nian, eta entzun, hau ez duk baul bat. Hauek sarkofagoak dira, Mirri. Sarkofagoak. Garai batetan,
zerraldoak sartzen. Ba, benetan oso zaku berezia duk, Osaku lasterketa egiteko nahiko zaila, ibiliko ditu. Ez diat esaten garai batetan hemen zerraldoak sartzen zituztela. Zerraldoak? Baina dagoeneko utxik daude. Haien bitxiak eta ostutzera. Etortzituan lapurrak eta orain utxik zeudek etzeok ezer barnean, Mirri. Ez dago ezer barnean? Deus ere etzeok barnean. Ziur? Aizak, aurkitu aldu paper hori. Ez diat aurkitu? Ba... Ikusi dira, baina ez diat ezer aurkitu. En aukitaz gehiagi fio, begiratzera nian nire kontu ere. Ingo dionik txirriri. Bera, ikusiko tontolapiko majadero honek, ikusiko. Arrapatu zaituzte. Nolako sustoa! Zer uste zenuten, ies egingo zenutela? Arrapatu zaituzte. Sultana berriz ere. Era hortako bromak ez zaizki bate gustatzen. Ze broma eta ze histori gero? Hauek ez dira bromak? Ez du bat ere grazirik broma horre. Kontxo. Baina ze broma? Oain ez dizugu lagunduko. Tira, Tontolo. noski, arrazoia du Mirri gainera. Kontxo. Kontxo, broma bat. txorakekin. Arrazoia guen Mirri. Bromatan ez dago ibili beharrik. Baina ez dela broma? Zer da orduan, ba? Ni, naiz benetako sultana. Ni bere anaia naiz. Bere anaia zera? Gastoa! Bai, hori zen. Gartelan sartu gintuzuna? Bai, jauna. Itzen bizkoa! Begira. Egira da txilborra dauka! Txilburra du, Txilborra du. Ai, ez da Gaiztua da. sultana, gaiztoa. Ai, ama. Eta pergaminoa lortu du! Baina hau ez diozute, inori kontatuko. Zergat... Txoiatike, nik kontatuko dietena! Biak hilko zaituzte. Ez jauna, guk ez dugu ezerrekin. Ez. Biok. Venga, hile egingo zaituzte. Segi hormara. Txirri aurrena! Mirri lehen da bizi. Txirri aurrena! Mirri bera, Mirri. Baina, zozketa egingo dugu. Ala, bala, alam, mala, alam badata, alam badam. Mirri Zu lehenengo. Neri! Bai. Opela, aspetik egin dokazen zait lehenengo aitzea! Ez du nahi! Harri prest. Hile Bai. egingo zaitu duta. Harri Prest altzaude. Bai, oso presto itxoka! Aiba, Bravo, Txiribito! Txiribiton kampeon! Ia izenetan onera! Txapelduna! Orain hemen sartuko dugu. Bai, Sultan! Altxordi! Venga, guk ditu orain ezpataketa. Segi horrena. Tipo estropa goxoa! Hala! Hori, sartu barbaruan! Daitxi ondo, txiribiton! Betirako! Hoixe, lotu ondo! Zuek altzarete txiribitonen Bai, laguna. printzesa, gu gara txirri eta mirri pailazoak. Zuei esker, orain benetako sultanak agintzen du palazioan. Bai, baina badakizu galdu egin dugu. Txirri galdu indu bai, birri, bezi! Ez! Nola? Guk bilatu dugu! Ongi dago! Seguru? Bai, benetan! Etzaio ezer gertatu? Etzaio ezertxore gertatu, oso dago! Primera, mirri! Goazen palaziora eta izugarrizko festa egingo duguan. Horri Goazen, Txiribiton, goazen. Nik ere bai dantzarinak ikusi nahi ditut. Ara, gure tortolika! hau gauza raroa. Hau dugu ba, gure tortolika, sultan. Hegazkin mirakulosoa! Erosi egingo dizuet, zuen tortolika. Ez, por cierto, mundu guztian ez dago, hau erosi lezaken diru piloa. Zenbat eskatzen duzu? Esaten dizu, mirrik, baita pisako dorrea, baita turreifela emanda ere, genizuke gure tortolika emango. Tortolikaren truke? 3 hegazkin konkorde. Eta 4 jumbo emango dizkizuet. Ez, jauna, ez da urdai azpiko bokaira mandare. Mesedez, hau tortolika nahi dut hemen. Kontuen eduki hau Euskal Herriaren zerbait dela, gure patrimonio kulturalaren zati bat da. Horixe, Euskal Herriko ondare handi bat. Beraz ez zineman, sentitzen dugu, sultan. Orduan, agur esateraztik. Agur ba, urren arte. Amalahoji, amalahoji. Aiko, Txiribiton. Agur, sultan.
Ala gorde zaitzatela. Urren arte. Txiribiton. Oso pozik egon geha zuekin. Hala, bai. Eta Mirri eta Txiribiton, guazten tortolikara. Etorri berri. Bidai hona egin, bidai hona. Laister izango gera menagia.